Hemen, izango balit, Ugandan bizi gala, baina Euskal Herrian dirutza dago, asko, zer asko, nik hori esaten neotia, bai, ikusten da, ez da ikusten, hemen oso asko da praktikan gordetzeko eta gauza, bestien bezalako gauzak egiteko, baina ez dago kulturarik, ez dago hori, ez dago beharrik. Ez dago beharrik da gainera etekina dirua daukanak, niretako krisisak egin dabena da, lehen bazegoen nazionalismo puntu bat, esan da, hemengo artistei gauzak erosita, baina, eta oin batzuk eukilezke, baina dirua eskatzen da. Eta dirua daukana konturatu da, dirua nik gauza bat erosi, amendik 5 urtera gehitxo behar dio badago. Nik gauza bat erosi, amendik 20 urtera, ero bai, holako almazen, eta esaten dutut badarera batzuk, eta esautzen ditxuku, eta daukenak holako nahi zer bat. Jo, baina, eta igual gehixi igala, arteleko gintxabala holako boom bat, eta hor lehenengo filan 20 izendare, eta 20 izen mantentzeko ez da hola. Ez da hola, esamen eta esan eta zinun ez da hola.